ongi. Zeukaten abantaila horrekin eta aurretik egiteak ematen duen poza, baina nik uste hemen lehenengo kaletikan San Pedrok oso ziaboga polite emandula eta horre Pedreñarekin bateatuta, ez? Astillerok 7 segundo Pedreña eta San Pedrori, Tiran 8 segundora, batioen garaia, indarraren garaia dau. Jose Manuel Oiarbide, Pedroko ordezkaria gurekin. Jose Manuel, gezurra dirudi, arrauntzar hori hain azkar mugitu litekenik hasierako txampan, zuen nahi zuharria da. Bai, uste motorrak bezala atea diala, da oso txampa polita egin dugu. Aprobetxatu jakin behar izaten da. Horreneko kalea txarra zela, baina ondo moldatzen ari zarete, 7 segundora zaudete, Astillero badoa, 3. Bai, baina kalea txarra da. Ikusi da hor momentuan, kanpoko balizeta oso zela, tramo badago segundu galtzen dizu oso azkar, Tiranek behidaz lola jundan, azkeneko tramo hortan, baina bueno, ikusi dago lola dago temporada eta bukatzu enteko goguekin, eta aldan azkaren abru bukatzen egar. Bukatu eta ondo bukatu gainera, atzo hitz egin genuen eta pozik zaudete alde horretatik, gaur bazkariren bat edo bazkari legea edo izango duzue, umore honean gainera. Bai, temporada oso nahi dugu eta, bueno, ez genuen bitzikan uste temporada olako ingo unik, ona ate da, mutilakin oso ondo portatu dira, eta bai gar bazkatzea uste juteko asmoa deula mitzat. Zuek ere ondo portatu gaur orduan? Bai, alde ondona, bai. Zuri asko. Zuri agur. Eta esan palada eta irterako gina izan eta San Pedro 56 hartu izkanik, 56 palada eta Pedreña alderantzit 59 ez, azkar ateratzen dira, dudik ez dago San Pedrokoak, Lehen horrela ateratzen ziren, gure garaietan ere oso irtera azkarra zuten. Julian Osaundiaren eskola, hortxe, berezia, eta gero, jakin egin behar da, noski, hemen 20 minutuko lana da, 19 minutuko lana da gutxienez, eta irterak balio du, burua hor branka aurretik zartzeko eta animatzeko, baina gero eutxi beharrean dira beti arraunlariak, eta hortxe, Astillero eusten ari da, 7 segundo San Pedrori, Pedreñari ere bai, Tiran 8. Mantendu egiten dute parekotasuna San Pedro Pedreñak ziabogan denbora berdinean atera dira eta denbora berdinean jarraitzen dute, ja luze erdia eginda, horre ez dago diferentzirik, ikusten da Astillero bigarren kale horretatik zertxo bat jundela, baina beste 3 taldeak Pedreña, San Pedro eta Tiran ia denbora berdinean. Astillero aurretik egun bereziak hau baita ere, saltzamen diren laguntzailearen zat, Angel Arrañagaren zat. Tolosa Arraun elkartetik lan haundi eginda mutil lanezkekin eta orain Astilleron. Eta Erne, eskaintza tentagarri bat izan du honek eta mailari eutxi berri dion Zumaiaren deia bai eta erabakia ondorengo egunetan. Oain deia sortaje batetik besteara eta orain hemengo berotasun ontatik pixka bat urrundu, egun batzuk hartu lasaitu eta bere burua, norbe burua bere lekuan jartze dunean, orduan hasi pixka bat aztertzen, dudarik gabe, horre arrantza egun batzu badira jende hasi dela arrantzan, baino pixka bat lasaitu berra dira eta gero errespetoz ere norbea dagoen taldean amaitu arte mantendu egin berdare bai, Astillero aurretik, 6 segundora Pedreña, Tiran 7, San Pedro 9. Hortxe dugu burruka. Eta fitxaketa direla eta ez direla, hor baina erozen kontratu luzatzea ere, azpimarratu beharko dugu. 8 urte egin ditu, Hondarribin. Tartean liga irabazi, Donostiako bandera ere bai. Eta beste 2 urterako kontratua luzatu egingo du. Hori da Hondarribik eman digun albiste aste honetan eta ezoizkoa da, badirudi zikloa Orbañanosen zikloa luzatzen ari dela, baina hori da pixka bat bi aldeak ere kontent daudelakoz. Lanakin taldekoak zuzendaritza kontentu dagola, bea ere bai, lan egiteko posturakin eta azkenean gauzak ondo balin badaude, aurrera, ez? Hementxe Astilleroren denbora 14 eta 29. Egin dute hauek azken ziaboga. Pedreña 5, Tiran 6, San Pedro 9.
duten errenta ikustirik eta duten kalea, nik uste dute orain Astillerok benetan gauzak oker egin beharko lituzkela txanda hobez irabazteko, Baxerri? Bai, 7 segundoko abantaila aurretik joteak ematen duen arrotasun hori, posa hori, nik uste dute hori ondo bideratzen jakingo dutela, ez? Alderantziz ikusten da, San Pedro lehenengo kale horretatik, hirugarren luze horretan kostekin zaiola juten, eta alderantziz Pedreña tiran Pedreña hor daude, ez? Pedreña setxo bat aurretik, ikusi dugu Ziabogaren nola atera den, 2 segundo aurretik, eta hor dago lehia, ez? Nik uste dut Pedreñarekiko San Pedrok ere orain arte 3 segundu 4 hor ditula, eta 3 talde hauek borroka daukatela, ez? Beraien artean. José Emilio Collantes, Astilleroko ordezkaria gurekin. José Emilio, 8 a Pedreña, 10 a Tirán, 11 a San Pedro. La mejor manera de terminar la temporada, al menos ganando la tanda y esperar a ver qué pasa. Sí, yo creo que es un buen final de temporada, después de la temporada tan bonita que han hecho los chavales, y a ver si somos capaces de conseguir acabar ganando la tanda. El balance es positivo para vosotros, habéis estado en todos los frentes, el Campeonato de España se escapó por poquito esa final, el Bandera de la Concha, en la Liga incluso habéis ganado una bandera, ¿contentos? Sí, el balance yo creo que es muy positivo, con los barcos pequeños, con el móvil, y en traineras es el papel más o menos que esperaba el técnico. Tampoco se podía pedir mucho más, acabamos de ascender y a ver si nos consolidamos y para la temporada que viene a pensar ya en el futuro. Trabajando ya para la temporada que viene, aquí no se puede dormir uno, habrá cambios, Quique López se marcha por ejemplo, Salsamendi seguirá, bueno, ahora el trabajo es para vosotros. Ahora las quinielas de todos los años, ¿no? De que unos se van, otros vienen, pero bueno, es el trabajo del entrenador y el presidente ahora el que empieza a funcionar y a ver lo que conseguimos. Muchas gracias por todo, mucha suerte. Muchas gracias a vosotros. Collantes jaunaren hitzak, beti irifartxu, beti hitzak ongi neurtuz bere lanean ongi. Astillerok 6 segundo Pedreñari, Tirani 12, San Pedrori 13, eta hor da, Kantabriaren nagusitasuna, txanda honetan, une honean datoz, Astillero 2. kaletik, Pedreña 3. Aprobetxatu beharra dute orain egoera hori. Gogoratu gero Orezko txandan, San Miguel Ligaren azken jardunaldi honetan, azken Orezko txanda honetan, Liga garaipena dugula jokoan, ez bakarrik El Corte Inglés bandera. Urdaibaik 178 puntu ditu, Oriok 5 gutxiago 173, 3. posturako ere, Leia, San Juan eta Castroren artean, eta San Juanek 4 puntuko abantaila du, baina estropada bat, Orezko txanda bat falta dute hauek. Estropa beremuaren erdikaldetik hortxe aurretik Urdaibai, eta Uberan zartuta hor Pedreña, hemen Tiran erdira etorrita, argi dago zertan ari diren denak. Eta baina haize boladaska txiki bat ere bai, eta hori aurka ez, ikusten den banderak pixka bat arrotu isiago, eta lau taldeak hortxe ez, erdi pare horretatik, San Pedro lehenengo kaletikan, eta pixka bat ez dutzen erdiko alde horretatik, eta Astillero eusten, ez? 7 segundo bali mazitun hor, 5 segundo 3. ziago horretan, 7 iritsi die eta 6 mantendu egiten du aurrea, eta Pedreña dago hor, zuzen traba pixkate ingo liotekena, baino hemendik aurrea zaila, ez? Den erabakita dago hemen, burruka Tiran eta San Pedroren artean dago, baina Tiranek 108 puntu ditu, San Pedrok 106, ordena gogorra izan da, 7. posturako Leia dago bien artean. Epailek ere gaur beste untzi bat jarri dute bada espadan, arazoren bat izan ezkero, hor azkar konponbidea emateko arazoari. Momentuz dena ongi doa hemen. Atzo arte Tiran eta San Pedro punto berdinketa zituten, Tiranek atzo 2 gehiago lortu zuen eta gaur gehien eze bat, ez? Astillero oraintxe amaitu du, 19 eta 16 Astilleroren denbora. Oraintxe bigarren Pedreña 6 segundora, Tiran 3, 4. San Pedro eta bideo finisha